Honek irazolanak Bideura joko zeban, eta ineko goria, nero klinika batzek goria. Hor ikusten duzu, ezberdintasun dut. Batzuk aztertu dira. Vuelta. Gaur proban jarriko zaituzte, bale? Neurtuko dugu markinen daukogu zulurrak, adoz, joku batekin, bale? Baina nola nabaritzen ditugu ardoan daukan lurina, oso bat, guk hemen, guztiok, nervio bat daukogu, eta ditzen da erreboia, erderaz bulbo olfatibo. Eskerrak festa egunez, goizean abitu oinez, goizalderako 12 ordu, ta 20 tragon eraginez, 1000 balantza egin ditzaket, baina erori inoiz ez. Erortzen neupe ez dut ikusi, aitortu behar egia esan, baina parrandan hau ibiltzen da, ia puntako errazan. Oituta dago tabernetan da, noski oituta dago plazan, lehenengo urte etxetik eta azken erretirauko zan.